Bizkaiko garapenaren inguruan niretzako garrantzitsuak dira hiru ikuspuntu. Crowdfunding plataforma batek generatzen duena. Azkenean, crowdfunding plataforma honek egiten duena da proiektu ekintzaileak aurrera eraman edo garatu. Eta garapen horrek nolabait generatzen diguna da aktibitate ekonomiko handia, lanpostu berriak sortzen ditu eta berrikuntza Bizkaian gelditzeko aukera ematen digu. Eta horretaz aparte generatzen duguna da nolabaiteko komunitate bat non ekintzaileak eta inbertsoreak batera dauden eta proiektuak aurrera eramateko aukera. Nire izena Nagore Ardantza da eta Crecer Más inbertsore sareko koordinatzailea naiz eta Crecer Más orkestrako ekimen bada.